Kaixo, gu Txorierri Behatzei institutoko ikasleak gara, eta gure proiektua CO2 kalkulatzean datza. Gure institutuan edifizio berri bat dugu. Hor, airea aerotermia bidez zirkulatzen da. Horrez gain, airea tratatzeko unitate batzuk ditugu, airea birziklatzen dutenak. Aireak eraikinean modu eraginkorrean zirkulatu ahal izateko klaseetako leihoak giltzaz itzita daude. Hori dela eta, aire hodi batzuek airea zirkulatzen dute. Hori ezin hobea da espazio itxi batean CO2 dagoen arte. Eta ondorioz ikasleen errendimendua eta osasuna nabarmen okertzen dira. Diseinuari dagokionez, 3D inprimagailua erabili dugu karkasa inprimatzeko. Ondoren, dagokion sentsoreak jarri ditugu. LCD pantailak neurketa aparatuak emandako irakurketa adierazten du. Airearen kalitate maila adierazten duten RGB diodoak jarri ditugu. MQ-115 neurgailua erabili dugu CO2 maila kalkulatzeko. Eta DHT-11 sentsorea temperatura eta hezetasuna kalkulatzeko. Osagai elektronikoak konektatu ditugu kable elektriko eta Arduino Uno plaka baten bidez. Honen bidez jasotako datuak datu base baten jaso egin ditugu. Hauek ThingSpeak aplikazioaren bidez monitorizatu ditugu. Honela, datuen historial bat izango dugu eta datuen analizia egin ahal izango da. Arazo hori konpontzeko CO2 kantitatearen detektagailu batzuk sortu ditugu. Eta horri esker, klase bakoitzean zenbateko kantitatea dagoen ikus dezakegu. Proiektuarekin lor dezakegun informazioari esker, CO2arekin dugun arazoari irtenbidea bilatzeko gai izango ginateke. Eta horrela errendimendua eta osasuna hobetuko genituzke gure ikasleengan.